Lau urte luze pasa dira ni Euskal Herria Bilduren proiektura batu nintzenetik, izan nituenik orduan nire kezkak eta nire zalantzak, baina lau urte eta gero esan behar dizuet oso zorteko sentitzen naizela herri honi alternatiba sendo bat eskaintzen dion proiektu honetako partaide izateagatik, herri hau nahi bezain urruti eramateko gaitasuna duen proiektu batetako partaide sentitzeagatik. Oso zorteko proiektu ekologista baten partaide naizelako eta oso zorteko bizitzak erdigunean jarri eta feminista den proiektu batetako partaide sentitzen naizelako, inor bazterrean utziko ez duen proiektu batetako partaide sentitzen naizelako. Baina batez ere harro sentitzen naiz kolektiboki ametxe egiteko gaitasuna eskaintzen digun proiektu batetako partaide sentitzen naizelako eta kolektiboki ametxe eta lan egiten dugunean gauza erraldoiak egiten ditugulako gaur zuei gonbitea. Batu zaitez, egin zaitez bilkide.